Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur maiatzaren 15 da eta beraz festa eguna da Euskal Herriko txoko askotan. Gaur San Isidro nekazariaren eguna ospatzen da egutegi katolikoan. Eta horrekin lotuta, baserritar askoren ohitura da San Isidro eguna ospatzea. Baserritarren eguna. Asko dira San Isidro eguna ospatzen duten herriak. Amurrio, Kanpezu, La Puebla, La Barca, Zuia, Abadiño, Aiangiz, Derio, Erandio, Fika, Ibarrangelu, Anoeta, Beasain, Bilabona, Oiartzun, Herriberri, Lizarra, Mendabia, Orreaga, Tafaia, Tabar. Kondairaren arabera, kondairaren arabera, Isidro nekazaria egunero utxik egin gabe mezetara joaten zen, goizean goiz, lanean hasi horretik. Eta egun batean, mezetatik bueltan, sorora joan eta lanean astera zijoala, soroko lan guztiak eginda aurkitu omen zituen. Wow. Mirari hori dela eta ospatzen omen da, San Isidro eguna. Anpatuak ditu zainako dolorez, oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez. Eta gora egiten du ahalduen guztietan, baina ez du ezer ikusten. Empatia basoa mozten hasi da. Baina tira, San Isidro eguna izateaz gain, gaur subiranotasun estatuatuarraren eguna ere izan zitegen. Entzun efemeride hauek. Nork ez du ezagutzen Mickey Mouse, Mickey Xagutxoa? Hori nik ere ezagutzen dut. Gaurko egunez aurkeztu zuten lehen aldiz zinema aretoetan Plain Crazy izeneko marrazki bizidunetako film labur batean, 1928 urtea zen. Eta nork ez du ezagutzen McDonald's, gutxi izango dira, behin ere ez bertako hamburguesaren bat jan ez dutenak. Gaurko egunez, 1940 urtean, Dick eta McDonald anaiek, McDonald's enpresa, ospetsuaren lehen jatetxe iriki zuten San Bernardinon, Kalifornian, estatu batuetan. Eta nork ez du ezagutzen Las Vegas, urruti dago, bai, baina ezagutzen dugu kasinoak, argiak, gaua, festa. Gaurko egunez, 1905 Nevadako estatuan Las Vegas iria sortzen hasi ziren. 110 akre saldu ziren, They're all living the devil may care, and I'm just a devil with love to spare. So viva Las Vegas, viva Las Vegas. How I wish that there were more than 24. Etzazuela pentsa, baina Amerikako estatu batuetatik kanpoko efemeridik ez dugunik, Adibidez, 1887ko maiatzaren 15ean, LGTB eskubideen aldeko lehen erakundea sortu zuten Alemanian. Batzorde zientifiko humanitarioa zuen izena, eta harreman homosexualak debekatzen zituen zigor kodeko 175. artikuluaren aurkako kanpainarekin hasi zuten bidea. Naziek gogor jazarri zuten eta 1933an desegin egin zen. Eta harri hori tiraka, gaurko egunez zendu zen Felicia Flames Elizondo estatu batuar LGTB komunitatearen aldeko ekintzaia. Jane Comptonen kafetegiko bezeroa zen Comptons kafetegiko istiluak gertatu zirenean LGTB komunitatea matxinatu zenekoa. Argia ez dagoiko liburuen jiran, nire lagun poetak hala esan zidan, apoak ez daudela printzei begira, hemen apoak apa biakatzen dira. Ekintzaiekin jarraitzeko, 1977ko maiatzaren 15ean, gaurko egunez, amnistiaren aldeko bigarren astea amaitu zen Euskal Herrian. Amnistiaren aldeko batzorde antolatuta Euskal Herri osoan mobilizatu ziren maiatzaren 8ean hasita, frankismoak errepresaliatutako guztientzat amnistia eskatzeko. Poliziak gogore egin zuen herritarren aurka eta ondorio 7 hildako izan ziren aste osoan zehar, bai eta 10 zauritu ere. Eta polizia eta
ekintzaileak batuz, harri hori tiraka, gaurko gunez 2013ko maiatzaren 15ean Ondarroan sekulako erakustaldea egin zuten 100 lagunek zubi batean. Urtza alkortaren atxiloketa zailtzeko zubi batean bildu ziren eta 100 polizia joan behar izan zuten alkorta atxilotzera. Ertzaintzak indarrez atera zituen zubian elkarri helduta zeuden herritarrak. Eta zubi asko gurutzatu behar izan zituzten gaurko egunez abiatu zen Palestinar erbestaldiko herritarrek. 1948ko maiatzaren 15ean Palestinarrek euren lurrak utzi zituzten bezperan Israelgo estatua sortu ostean. Exodo honek arabiar-israeldar gatazkaren auzi nagusienetariko bat sortu zuen. Horregatik gaur Nakba eguna ospatzen dute, egun hori oroitzeko, baina ospatzeko gutxi gaur Palestinan. Rafaeko operazioaren ostean Israelgo tankek mendebalderantz egin zuten atzo, zerrenda iparraldetik hegoaldera banatzen duen bide nagusia zeharkatuz eta erdigunetik gertu dauden auzoak suntsituz. 250.000 pertsonak ihes egin dute Rafairitik maiatzaren 6tik. Begiak isten dizkietenei, ireki baino lehen, ikusten uzten ez digutenei, antzal gertatzen den, lurrik gabeko herri galduei, herri zapalduei, sufrimendua, josia dutenei. Rafan milioi bat desplazatu baina gehiago daude eta atzo jakin genituen datuen arabera osotara 3,4 milioi palestinar leku aldatu dira. Israelek Gazan egindako erasoaldiaren ondorioz. Barne desplazamenduen behatokiak IDMC eta Norvegiako errefuxiatuen kontseiluak NRC argitaratutako txosten baten arabera. Eta laguntza ez da iristen. Israelek Rafan egindako erasoaldiaren ondorioz mugarik gabeko medikuek Rafa kanpainako ospitalean hil edo biziko laguntza emateari utzi dio. Eta atzo ikusi genituen irudiak burutik kendu ezinik gabiltza. Gazara laguntza humanitarioa zeraman konboi bat geldiarazi eta suntsitu zuten Israeldarrek. Dirudienez, erasotzaileak Tzap behatzi izenaz ezagutzen den eskuinarekin lerrokatutako talde bateko kideak dira. Goizonta Palestinako herri txiki batetan haugatzen delarik bere aman besueta Bintio hontako handiak iratatzen meio piantzen batar nasalere txege hela betia Ondeskatitxo gizatzi zurean aiadoletan nulana hirikizat. Eta gu hemen zer egin ez dakigula. Julio Sotok abenduan botatako bertso baten hitzak lapurtu ditut pixka bat azaltzeko zer den gertatzen dena. Haiena handigoa denez behar bada, zurea da dirua eta haienanak ba. Geroztik etorri zen lehen intifada, aldatu behar genuke beraz begira da, boikota egitea bide bakarra da. Edo Maialen Lujambiok esandako hau, ez dakizuna dakizunean orduan haize alde. Gure etxeko arazoak ez dira joaten debalde. Palestina, Irak, Egipto, Tunez, mundu bat alderik alde, baina arazo denean funtsean arrazoi berberak daude. Eta jakin badakigu arrazoia zein den, boterea edo beste era batera esan da, dirua. Ba bai, baina gu ez gara gaur diru kontuetan arituko. Asteazkena da eta asteazkenero bezala musika izango dugu izpide. Karena taldekoak datoz gaur elkarrizketa akustikoa eskintzera. Eta Kojok bere kantu kutxunak aurkeztuko dizkigu, Eta Imanol Sistiaga ere gurean izango dugu, bere lan berriaren inguruan eta ibilbide oso baten inguruan luze aritzeko. Eta hau guztia kontatuta, entzuleok, maiatzak 14 ditu gaur eta asteazkena da ongi etorri bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzule eta ikusle zareten hoiek, Gartxot Unzain Letona, egunon Gartxot? Egunon, ekipo. Zuekin ikusle eta entzule ere bazareten hoiek, Goiuri ez eizarandia, egunon Goiuri? Buongiorno. Buongiorno? Buongiorno? Bai. Zer zu? Bueno. Hori italiano tokatzen da? Aldatagatik. Bai.
Ba, entzuleo, kizketan ari zeizuena, Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak, 781 du, maiatzak 15, goizak 10 eta 4, eta gu hemen, 3 zuekin urrengo 2 orduak igaro, eta San Isidro behar bezala ospatzeko, edo agian amaiketakoa, saio amaituta, 12 moduan egingo dugu. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Zer egiten du egoaizeak nekatzen denean? Zer egiten du ordulariak ordu laurdenean? Zer egiten du pazientziak zai dagoenean? Zer egiten du gorpuak kajan daramatenean? Zer egiten du sagar ondoak gerezi denboran? Zer egiten du txano gorri? Ederra da, zer egiten du kantu hau Popatik kolektiboaren edo Popatik proiektuaren eta Maria Mateo eta Xabi Zeberioren arteko elkarlana da kantu hau zer egiten du eta guk zer egiten dugu bazuekin denbora igaro hori ere maite dugu. Maitatzeari albumetik Popatiken zer egiten duen kantu honekin abiatu dugu gorko bigarren kafea edo 3. Gartxot, ez da gitartzen ari zaren hori zenbagarrena den. Bigarrena? Bai, sinkronizazioan, horrek esan nahi du bigarren kafea 3ekin amaituko dugula. Profesional bat naiz, bai. Ala da. Zein da zure maite duta, Gartxot? Ba, nire aste honetako maite duta da, ondo azaltzen dudan, Gero adibide gainera oso ezagun badaukat. Baina nire maite duta da, pixkat beti horregon den zerbaiti, bigarren begirada bat botatzen diozunean, eta pixka bat, aiba, sentitzen dezunean, hau da, bai, oikoa eta milaldiz entzundako edo irakurritako zerbait, edo bai, entzundako normalean zerbait, beste informazio iturri bat jaso, eta ez dakit, beste modu batean ikusten dezunean. Eta parra ingo ezue, baina ze adibide ekarri berten. Nere maite duta, aste honetan, Cervantes da. Idazlea, Epa. eta Don Quixote, Mantxakoa, novela, eta ez irakurri dudalako. Asteburuan irakurri duzula esan izan bezenu. Ez. Baina kontatu dizkidate gauza batzuk Cervantesen inguruan eta bere obra nagusiaren inguruan, eta nik, jakin banekien literatura universalaren ez dakit libururik ezagunena, bazela, izugarrizko zona duela, banekin ere zaldi baten gainean ibiltzen den zaldun baten historia badela, gaztati pixkat junda bazegolare, baina kontatu dizkidaten informazioak entzun ostean, izan da, txikitatik ondoan daukazun informazio horri gehigarri izugarri bat gehitzaren horrelako uholde bat, eta oso gauza interesgarriak kontatu dizkidate, eta luze joango litzake maite duta, baina ekarri dizkizuet batzuk nik adibidez ez nekien, ez dut irakurri, hau dena izan da, aste honetan kontatu jatena, eta pixkat fascinatu egin hau, Cervantesen, ez dakit, figurak, izan ere nik ez nekien, zergatik zen hain ezaguna novela, eta, kontatu didatenaren arira, elementu izugarri berritzaileak izan zituelako da, eta batez ere metaliteraturaren ez dakit, afera txiki horrek harritu nahi. Hau da, besteak beste eta garaiko literatura motari isekagin ez, baina pixkat hori volteatzeko asmoan, historiak besteak beste autorreferentzialtasun bat du, historian baitan historia kontatzen ari direnaren pasartak ere omen ditu, pertsonaje direla ere konturatzen dira bigarren zatiotan, eta nik uste nuen pixkat, eroa zegoen zaldun batek, Espainia eta Kastilla eta Molino eta hoien inguruan egiten zuen horrelako kaballeria edo, zaldun baten bidaia edo epopeia abentura bat zela, baina askoz gehiago omen da, eta
ez dut luzatu nahi, eta hemen aditu bat eman nahi, ez naizelako, baina izugarri ederra izan da, lenguan mendian ibiltzen ari nintzela, horrelako sasi txapa bat bota zidaten, eta oso datu interesgarriak bota ere, bai, eta orduan, nire maite duta da, horrelako gauzetaz, enteratzen zarenean, eta horren adibidea, On Quixote, Mantxakoa, zeinak, hoxe, obra barruan dagoen obra, genero literarioen parodia, esan dizudan bezala, personaje direnaren kostientzia duten pertsonaiak, eta uste nuena, baino askoz gehiago omen da, bai liburu hori, eta bai autora beraz, akaso aukera bat emango diot, noiz bait, ez dizu ez ziurtatzen, baina ja horrek postu nau, gehiago jakiteak. Ziona. Bai. Nik botako dut, nire maite duta. Nire maite duta da, hemen, literatura ipatu gertxotetik, eta literaturatik gertu dagoen, Beloradoko monjen asunto hau. Bueno, Belorado eta Urduñako monjen asunto hau. Zagite enteratu zeaten, entzun dezu zerbait? Bai, atzuere aritu ginen honen inguruan. Ez sarrera nahi patu genuen, baina gero ez gian gehiagi jartu. Bai, nago txutituta kontu honekin. Kontua da, Beloradon eta Urduñan finkatutako moja klaratarrek, hauek, mojitozko bonboiak saltzagatik famatuak zirenak jada, famatuak ziren, zen monja batzuk mojitozko bonboiak egiten, horrek badu bere ospea, emakume hauek, Eliza Katolikoa guztia erabaki dutela, Batikoan hori muzin egin, eta Pablo de Rojas Sánchez Francoren tutoretza eta jurisdikziora pasako direla esan dute. Eta zein da Pablo hau? Pablo hau da, Vatikanoak 2019an eskomunikatutako gizon bat. Eta gizon honek sortu zuen Pia Union Santi Pauli Apostoli izeneko elkarte erligiosa bat. Orduan, gizon honek eta Urduña eta Beloradoko mojek esaten dutena da, beraiek beste Vatikanoatik urruntzen diren beste elkarte erligioso bateko kideak direla, eta Pio 12. Aitasantua geroztik egon diren aitasantu guztiak herejeak direla, eta benetako azken aitasantua Pio 13. izan zela. Gogorara zira dizuet, Pio 12. Hiltzela, 1950ko hamarkadan. Gerora, hainbat eta hainbat aitasantu egon dira, eta makomoak esate dute, gezurretazko aitasantuak direla. Terun kontua da, gatazka deigarri honen jatorria dagoela, Vatikanoak mojei komentu bat saltzeko jarritako debekua dela. Zordon, ari nintzen irakurtzen gauzak, eta azteko mojek egindako dokumentu bat, gero informazio gehiago, eta gero ikusi dut, nola duela urte batzuk, El Correo egunkaritik, gizon honen etxera joan ziren, ez? Pablo de Rojas izeneko gizon honen etxera joan ziren, eta nola kontatzen duten, Bilbon dagoen 300 metro karratuko etxe bat zela, eta bera sartu eta zerbitzari bat dagoela kofiaz jantzita, eta gizon honek esandakoak, eta gauza misteriotsuak, eta, dena iruditzen zait, benetan, atzo esan genuen bezala, Netflixek pelikula bat egiteko modukoa, monjen kontu honekin, eta hori da nire maite duta, geroz eta gehiago irakurri honen inguruan, geroz eta gauza arraro gehiago topatzen ditut, beraz, hortxe nire maite duta. Bizitza errealak ematen dizun fikziotik gertu dagoen literatura. Iraila maieran hil zituzten bostak, tirozeten zuten lagunaren kanta, gerora bezufritu. Nere maite duta gaurko egunarekin San Isidrorekin lotuta, eta egia esan maite dut bikoitza daukat honen inguruan badut lagun bat Isidro izenekoa. Orokorrean Isitxo ez izenez ezagutzen du jende gehiagok, soinujolearen semea, Isidro Larrañaga soinujolearen semea, eta nere maisu izan dakoa, eta lagun ere bai. Haren aitea ere izan zen maisu, eta San Isidro urte askotan amaiketako egin izan du. Egia esan nire
lan egoeraren arabera, ez dakit, bigarren kafea arratsalez egiten genuenean, akaso erresago, orain goizez egiten dugula, 12 eta pikuko 11-etakoa izango da, eta horrelakoak. Baina kontua da, operatu zutela, duela gomatzuk, aldakatik, ondo dago, etxera bidali dute, eta zera, normalean 11-etako ordan juntatzen garen besteok, hitz egin dugu, eta izue, etxera joango gara, eta antxe egingo du 11-etakoa, eta hori da plana, non eta berak ez zigun kontrakoa esaten, zen nire oraindik inork ez dit, gaur gorkoz eta oraingoz behintzat konfirmazio ofizialik eman, baina uste dut hori dela plana, beraz, saioa bukatzen dugunean deituko du, esan da, zein da plana eta noragoaz. Baina, bai, 11-etako hori, horrelako egun xele horretan egitea, gauza derra iruditzen zait, garaibateko iturei jarraipena ematea delako, eta ohiturek askotan izaten duten tolezdura moral horretan, honek ez duelako ezer txarrik, San Isidro da, eta 11-etakoa egiten dugu, besterik gabe. Eta bai, maite dute hori, eta maite dute, horrelako aitzakipean ere elkartzea. Baditut horrela urtean, ez dakit, Santa Cecilia egunean ere urtero egiten dudan bazkari bat, hainbat lagun musikarirekin, eta badira horrelako, ez dakit, pixkate, berez egiten zaizkian itzordutxoak, eta hau, ez da operazio tarteko eta etxera iritsi berritan badago ere, uste dut mantenduko dugula, eta hori da nire maite dut. Soñan biego egin nahi dutegaz, ego bakarragaz ez Eta ez zion San Isidrori kantatu, baina bai San Mikelei, goiztiar, arrastidiar, San Mikeletan, katuta dantza mozkortu gara, San Mikeletan. Alaxe abesten du, Urdangarinek agian irailean honetan, eta bere doinuekin egingo dugu urrengo minututxoa, segituan Imanol Sistiaga izango da gurekin hemen, gonbidatu, oraindik ere, doinuetatik aratago tarte izango dugu, Karen Atarrak ere izango dira gurean, beraz, asko zuekin elkarbanatzeko, gaurko maiatzaren 15 honetan. Gertu laguneroak taizea lagunu ekaz aizea lagun dragoi egalariz lamidez etazti Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Iaz betea zilegi balitz, nun bai balego bakea, ni ez nintzake txertzeko lore dien maitalea. Kostaldetik gertuko istorioak bildu ditu Imanol Sistiaga Iparragirrek izen hori bera eman dion ikusentzunezko lanean. Barrutik zein kanpotik, gertu bizi izan du eta bizi du itsasoa, eta urteetan biltzen joan den istorioak jaso ditu orduterdiko dokumentalean. San Juan darra izanagatik, urte asko eman ditu Katalunian eta Kantauri itsasoaz gain Mediterraneoak ere eskaini dio istorioak biltzeko aukera. 24 kontatzen dira Sistiagaren lanean, denbora tarte zabalean osatzen joan den lanaz hitz egiteko gurean dugu. Bigarren kafean bertan esan bezala Imanol Sistiaga Iparragirre. Egunon eta ongi etorri, Imanol. Egunon eta mila esker zuen arretagarriengatik. Zer moduz gara? Ondo, presak aritu naiz hemendikan galduta, eta oraindikan arnasa estua daukat. 3 ordu lardenko turra egin dit, Tolosaren barrukaldean.
zubi alde batera, bestera, baina, bueno, interesgarri izan da. Eta nola 24 historia diren, honekin 25 eta hola zenbaki borobilagoa. Historia honekin 25 egin eta listo. Eta gero, inautera sartzen baitu ere, venga. Bueno. Imanol, 24 zenbaki horretan jarri nahi nuke lehendabiziko azpimarra, 24 zerbaitegatik dira, nola izan da hautak eta pentsatzen dut, istorioak asko izango direla, 24 izatearen arrazoia zehatza da, badago arrazoi izatzen bat? Ez, horrela atera da, hasieran gehiago nituen, gainera. Bi ordu eta pikotan gelitu zitzaidan lehenengo montaia, lehenengo edizioa, eta esan nuen hau da una borre bakaz, ez da posible. Run pizkanaka junintzen murristen, esentzia bilatzen, eta esentzia horren bilaketa horretan edo, horrela gelditu zait. Ni gainera hasi nintzen, gidoia kontu edo idei batekin, baina improvisatuz juten, eta gero reeskribitzen edo idazten gidoia, eta ala gidoia daukat, baina hori. Eta azaltzen diren hizkuntza horietan gehienez euskeraz da, baina badago gaztelania ere, katalana eta frantsesa. Ze behar du, zuretzako Imanol, istorio batek dokumental batean sartua izateko? Bueno, niretzat izan da, ez dakit, como investigazio lan bat edo nire sustraiak bilatu nahian edo inkonsienteki, nahi gabe, porque ni, claro, Katalunian barra irudigintzan lanean, irakaslean nintzen Pasaia Lizoan 21 urtekin eta 26 urtekin, 5 urte irakaskuntza bete ondoren, ega tituloa ere atera nun Deuston Bilbon, behatzeko ez dakizen batekin, oso ondo, eta Bartzelona jo nintzen, bazpadera atera nun, porque momentu harretan ez zan beharrezkoa, baina ezana ziguten, urren urtean ja beharrezkoa izango zala. Euskal Gobernoko funtzionari esateko, eta horrela. Horrela bihurtu behar gintuzten. Eta momentu horretan uste den lana eta esaten ziaten, zu estás loko, nola utziko esu, nahi dezu esentzia bat, ez, porque esentziai bat hartzen badet, nahiago dut bihurteko parua eta nire aurrezkikin eta horrela, Bartzelona hasi, bizi berri bat, horretan, porque da nire pasilloa ni txikitandik, 10 urtekin adibidez, Donostiko Kutxaren konkursoak irabazi ditun 3 urtetan segida, pintura egiten un oleo eta dana, baina nire karakteraniko nerviosoa zan, eta da, horrela naiz, eta aita, itxas ingenieria zan, Kanadara juten zan, eta 12 urtekin ekarrizun polaroi bat. Estatu osoan ez zegoen polaroirik. Erantzian zer da, eta ni pintatzen pinzelakin gaua pasatzen ditun, eta derrepentian, egin nuenean lehengo argazkia, gurasoi eta horrela, eta momentuan argazki hori ateratzen modu hori eta esan nuen, hau zer da, flipantea da. Eta horrela nintzen, pixka bat, maitatzen, argazki gintza, ez? Oain, 200 urte dauzka argazki gintzak. Frantzian fisiko batek asmatu zuen. Eta 1824an. Eta bueno, niretzat izan zen, kanbio bat. Hori eta Rosa, nire arrebak, uni matriarkatu baten jaio naiz, Pasaia aldean esaten dute jaio gomentzan Euskal matriarkatua, porque, bueno, batelerak eta horrela, porque gizola joten ziren korsario bezala, erregaren eskuz, itxasora, Kanadara, nire aita 30 urtez jun izan dan bezala, Venezuelara, eta horrela, eta beraiek gelitzen ziren, badia horren jaunda gabe, garai artean gaina zan estatuko lehenengo portua, nire eta arro esaten zidan, bira. En los años 60 horrela, lehenengo portua, gero juntzan ja, egin zituzten portu handi askok, superpuerto de Tarragona, Bilbo, Valencia eta lanak, baina ala ere portu natural bezala alusinantea da, oso derra da, porque dago, oain dela 500 urte bezala, dako hau portua. Bakarrik antxo existitzen da, oain dela antxio baserria zegon, ondartza batzuk ziren, ematen du hori Vietnam edo antzekoa izango zen, garai hartan, oain dela 150 urte bakarrik. Porque Pasaia berria egintzanetik hori da 200 urte edo. Eta orduan San Juan San Pedro historikoak ziren, eta gero beste bi distrituak Antxo eta Trintxerpe. Eta historia daka kristona, porque gertatu izan dira gauza asko, 1770 urtean, Lafayette Parisetik jetxi,
eta barku batean sartu, eta Ameriketara juntzan, eta esatun detenez, Amerikako konstituzioaren borradore bat zera malan negoziatzeko, frantsesak eta inglesen artean, ez? Independentzi gerra Amerikanarren hortan, ez? Eta hor gertatu dira gauza pila bat. Jendea bizi izan ja 8. urtean. Eta horretaz investigatu egin dut. Eta David del Valle, mediko forense bat, lagun batek lagundu dit horretan. Izan ditu 4-5 iturri, eta hori ere kapitulo horretan lagundu egin dit, ez? Esaten da 8. mendean, bizi izan jendea pasaian, orduan, el pasaje ditzen zen. Batzutan idazten zuten el pasaje biesekin, frantsesak, eta bestetan el pasaje, hori. Baina da, el pasaje, porque konektatzen zuen Gipuzkoaren beste alde horrekin, ez? Hori izan digute beti garela los de la isla, bueno, a mucha honra, los del istmo bat da, ez? Jaizkibel itsasua, hor bukatzen dira Pirineoak, horretaz ere hitz egiten dut, ez? Ezagutzen dut ongi ondo non jaiotzen diran Katalunian, eta hemen non etxe ondoan, handaukat estudioa, 200 urteko etxe batean, beti konpontua dana, eta zoragarria da hor egotea. Katalunian itsas ondoan, ni beti itsasertzean hori behar dut bizitzeko. Audiovisualak gazteako nintzenean ere, eta un titulo realizador bio de televisión, eta tal, IDPen, eskola, estatuan zuden bi eskolona, CEI de Madrid eta IDEP Barcelona nintzen. Alde batetik rollo hona daukagulako euskaldunak eta katalanak, baina beste aldetik ere bi arrazoiz, itsas ondoan zegoelako Barcelona, eta bueno, han Barceloniar bat bihurtu nintzen, urte askotan, estudia izan dut zentroan, 30 urtez. Eta lan egin dut hangotel, luxuzko hotel guztikin, editore guztikin, eta bueno, gustora. Esan dugu, zu San Juan darra jaiotuz, kontatu diguzu, San Juanekin eta itxasoarekin ere txiki-txikitatik lotura bai, gero 37 urte Bartzelona aldean, Imanol, Mediterraneoa, Kantauri itxasoa, hor kontrastea, hori ere jaso duzu lanean? Bai, eta maite ditut biak, oso benetan serioki, eta bi kulturak ere, bi kulturatan hitz egiten dut, irakurtzen dut, eta areajo nintzenean, ez dakit ze urte izango, oaindikan biziri dago, Luis Racionero, Otxoaren sexologaren bikotea zen ordun, idatzi zun novela bat, El Mediterráneo y los bárbaros del norte, eta ni harrituta, ze zara idu tiponek, ez? Los bárbaros del norte izango dira bikingoak, ala pentsatzen nun, edo gu izango gara penintsulako iparaldean gaudenak, ez? Euskaldunak, galiziarrak eta barrez. Kantabroak eta bar. Eta ez, bueno, bikingoak eta izan ziren, ez? Orduan, ikaste dugu nintzen, zibilizazioen kontua noa izan zan, erromatarretikan, eta, bueno, kontraesan asko daude ere, porque erromatarrek esklavismoa zuten, gauza normal bezala, eta horri zibilizazio aurreko ja deitzen zioten. Bai urak mugitzen zekitelako bainuak, akueduktuak eramateleku batetik bestera, hiriak kaleak organizatzen, tipo L'Eixample de Barcelona, plazer da, hori 2000 urte aurretik bazekiten egiten, baina arabeak ere, ni Alanbaran irakasle nintzenean ere 3-4 aldetan izan nintzen, bai ikaslekin ere, astebeteko nola egiten ziren tutorean nintzen, eta 13 urteko neskamutilekin area jun, eta hango historia fuertea da, ez? Boabdil azken erregea alde egin zuen arte, ez? Landaluz, ez? Eta haiek ere bazekiten matematikak eta ura marejatzia eta ura ere zibilizazio handia zen, bai? Bueno. Orduan, esan dugu, askotan ez, Imanol, itxasoarekin edo lotura izan dezaketen lanei izenburuetan itxasoa itzabera jartzen zaie. Zu kasu honetan, kostaldea aukeratu duzu. Ez dakit, kostaldea itxasoa zaratago askoz gehiago da, ez dakit izen horri aukeratzea propio egindako zerbait ez da kasualitate izango.
Bueno, hasieran, diputazioa subentzioa eskatu nionean, Lanabesan sartu nintzen, eta, bueno, ez zan aukeratua izan ere proiektua, porque hor bat zegoen dirutza bat eta horrela, eta presentatu ginen jende pila bat, eta, bueno, eguneko 40 gero jaso zuten, neria proiektua bukatzea hartzegoen, gainera erakutzen nien zea bat, trailer bat, baina iezan ere nire aldetik ez nuen osondo prestatu, ez nekien osondo, bain bigarrenerako badakit, oain bilatu behar ditut laguntzak distribuzioa egiteko, baina bestela pixkanaka ere ni badakit, eta munduko soko edo leku guztitara eraman nahi dut, gure kultura, osea, Katalunian, Bartzelonan, por supuesto, ongo da, zinemas fenomena zinetan, arte ensaio, zitxesen, eta horrela, baino Doni Baloritzun esan diate baiez, jarriko degula, Kanadara eraman nahi dut, bueno, 5 kontinentatara, konkursotara eta horrela, baina pizkanaka. Azten gera, estrenu ofiziala, bueno, ingenun premier bat, oain dela bi aste azkenean, bi aste azken edo, Juanba Berazategi aretoan edo auditorioan, areto egokian pasai Donibanen, osea oso ematen du Palau de Congresos de Cataluña, txikiago baino lur koloreak, esaten da, la sable, kolore okre horiek, eta da oso polito, oso modernoa, oso diseinekua da, oso sencilloa, Bauhaus, preceptua jarraitzen ditu, osea, espazio diáfano, tal, zabala, irtetzeko emergentzizko atea dauzka, dan oso, hor presentatu nuen, eta benetan pantalla handi batean, eta bueno, batzuk emozioz jendeak batek, pui txikitandik ezagutzen nauen emakume batek, negarrez zantzian bere bizitzak kontatzen ari nintzela. Bera, 13 urtekin, zaregile bezala hasi izan, eta gero, errekorrida handia izan du, bizitza luzea izan dula, ez? Bizitza bai lan aldetik, ekonomia aldetik, eta ekonomia eta sozial aldetik, ez? Eta hori nire negarrez, klaro, soni zinea juten naiz, eta beti negarra egiten dut, eta farrez, eta hori. Oso ondo gondu zen, eta oain da, estreno, premier bat bezala, lehenengo aldiz ikusten zara pantalla handi batean, oain printzipen, eta eskertzen diet zara enpresari, porque oso jatorrat dira, porque kompetitzea zineasta independente batek, universal batekin eta dauzkaten distributzaile horiekin, zabaltzaile horiekin ere, horrelako kreadoreri ere usten digute tartetxo bat, eta hori eskertzekoa da, ez? Horiek egiten dute, Meyer horiek egiten dute, igual, gure pelikulak 30 jarri behar dituzu urtean edo tal, horrelako mutatuak, eta horrelako tartetxo bat izatea, horrelako niretzat Donostiako eta zine oberetariko batien, niretzat da orgullo bat eta oso eskertuan nago. Orduan 31ean egingo dugu, arratsaldeko jarriko da saretan, eta Oarsoaldea turismo agentzia jarriko du ere, edo 7 edo fotokola 6 eta 4 inguru horretan, eta esan diate Pasaiako alkateak eta zinegotzi guztikoak, partido guztikoak eta etorriko direla, soporte matea, porque hauetako lau juntziren ikustea eta asko gustatu omen zitzainen ala esan zidaten eta hori da kontua. Pentsatzen dut, Imanol, zuretzat, premier edo egintzen duten pase hori benetan izango zuela berezia, ez? San Juan dar batentzat horrela kostalderekin, itsasoarekin halako lotura izan da, eta herrian bertan horrelako lan baten aurkezpena egin izatea handia behar du. Zu pentsa, emozioz, negarrez, eta hori, el llanto contenido, ez? Baina, esaten dana, baina, zu pentsa, ni 26 urtekin junintzala, eta nik, la primera juventud esaten dana, izan nuela. Osea, San Juan aldean, Ondarra bilan, Donostian ibiltzen ginen kuadrilla guztia, magisteritza ikasi genuna, danak, horietako lagun askok dauzkat, Joseba Paulaza, eta Izpea Guinaga, eta aktoresak. Nire hasi nintzen, pauso batzuk ematen, baina, utzi egin nuen, ez? Ni nahi nun kamararen atzetik egotea, historia kontatzea, ez? Eta horrela ibili naiz, argazki hilari bezala, izan naiz, Premio Nacional de Cataluña joba. Eta izan genuen workshop batzuk, 4 herritan, convidatuak por la Office Franco-Alemán por la Jeunesse, 4 holandarrak, 4 estatukoak, 4 frantsesak eta 4 alemanak,
eta egin genuen lan bat Baudelaireek lehenengo, konsideratzen danan lehenengo arte kritikoaren eskutik edo, la vie moderna. Horretaz lan bat egin genuen, baina, klaro, izan genituen ere konferentzia asko jakintxuak, alemana, frantsesat, egondu ginen frantziko staff horretan Ecole Nacional de la Fotografia Arlesen dagoen lekuan, la Camargue, hor daude, moskito pila bat daude, baina da leku Sitges bezala, Mediterraneoa, eta hor ibili izan ziren bere garaian Van Gogh, belarria moztu zuenean, agobiatu azagolako, sinpela, ez tal, horrela. Picasso, eta han ibila dira, eta da leku zoragarria ere, Sitges bezala zoragarria, artistak, askatasuna, eta, bueno, leku berezia dira, eta hori ibili ginen, eta, bueno, geroztik egin ditun 40 exhibizio edo, exhibition, inglesez da mesela Europa osoan, eta han Primavera Fotográfica de Cataluña ere, individual bat hori importante izan zen, en el 90 egin nuen, Arsan Cracks galerian, Bornen, eta, bueno, saltzen ziren metro batetako obrak, eta horrean nik egindakoak, ni eskua sartuta, orduan analogikoa, Hasselblad ez Rolleifles batekin botatakoak, 6x6, eta prozesu guztia nik egindakoak, eta, bueno, oso interesgarri izan zen guzti hori. Bueno, azpimarratu nahi nuke, oain arte horretaz, aurreneko elkarrizketatan eta ez dugu hitz egin, investigazio lan irudigintza munduan, irudigintza arloan, den mundu horretan investigazio zehatza egin detela, porque pelikulan, ni naiz, realizadore, filmmaker, baina argazkilari ona, osea, nik Bartzelonan du naiz, alto standing lanak egiten, esaten duten bezala, izan gera Jordi Zarra, Carmen Masia, Imnos Istiaga, bost edo nire generaziokoak, bost top horrez, interiorismo arkitektura asko indegu, eta gero komunikazioa eta horrela. Eta orduan, nahi nuke esan, film honetan sartu ditudala, teknikak bai lehen erabiltzen ditunak, laboratorio analogikoan, niri beltik zaite, analogikoa, digitala, ni badakit argazki bat egiten, filmatzen, boile batekin, 35 minutos batekin, oain dala, zine hasi zen, eundapiko urte, hasi zala, hasierako kamera batekin, edo gaur eguneko azken, punta-puntako kamarekin. Eta badakit egiten daguerrotipo bat, daguer eta horiek egiten zuten bezala Frantzian, badakit 20. Mendeko argazkintza zein dan, plakakin lan egin de pila bat, Hasselbladekin beti erdi formatuak edo ondilak, komunikazioa egiteko etzan paso universal erabiltzen, eta digitalekin hasieratik sartu nintzen, eta digitalean programa guztia kontrolatzen ditut, Photoshop, Lightroom, eta editatzeko Premiere, DaVinci Resolve, danak, After Effects dana, baina hori izan da lana, 37 urteko lana, eta horrein ikusten dut, ateratzen ari zaidala, guzti frutu horren, eduki berzia, edo konpilazio bat, edo, porque filman ikusten da hori, azpimarratu nahi duke, arte aldetik ere badagola hori, eta gero soinu aldetik landu detela, zazpizorti pistatan, detalle guztiak, arraunketak, beti bertako soinua jasotzen dut, baina gero aparte lantzen dut ere, dana masterizatu eta defente pistatan, eta oso exigentia naiz nire buruarekin, eta milak aldiz montatu eta remontatu indet filma, eta hor nabil orain dikanez, nahi dut, nire filmak izatea, nik badaki ze kuartoak jarri dituan, zenbat kuarto, zenbat diruketak, eta zelan txuat, eta zezaila izan da niretzat, porque milaka ordu zatu ditut benetan, milaka ordua, piotzez, morioz, eta azkenean, batzunatikan ama zaintzea etorri nintzen, eta onzitzatean zerura, Arantxiparra Agirre, Manzizidor emakumen zoragarria, gerra garaiko aur bat, mojitakin Parisera onduzan irurtez, frantsesat ere ikasiak ekarrizun, eta berdeskuritu nuen nire ama zala nire lagun oberena. Eta izan da hori flipantea, beraekin harreman hori izatea, zerura jun arte ez. Eta berak izan zian, Imanol, zu oso langilea eta oso baikorra zara, edo ezakin esaten lan tenaz.
Bai, buru gogorra edo bai, zerbaitean zerbaitetan jartzen denean. Baina positiboan, ez bai hori da, ez zerbait kontra egiteko, baina beti alde. Helburua jartzen duzunean horren bila jarraitzen duena. Dezu, eta nik garbi neukan, baina sufritu dut, negar egin dut, far asko, disfrutatu dut lanean, porque nire da profesion, pasión, osea, hil arte ni jarraituko dut, dakit ontan bakarrik, goiko zeruari edo nik eskatzen diot zea osasuna, porque osasularekin mediorik gabe, hau izan dan bezala, badakit lanak egiten ongi ondo, porque daukat el bagaje edo esaten dana, background hori hor daukat, eta nik ikusten dala, zeraten duten kritikoak eta horrela baino, esango dute, baina nik ala ere, baina oso persona librea naiz, eta hori askatasun bera nahi du besteentzat, gaizki jartzen dute batzuk, nik ez dut zer esango, ondi jartzen dute zer esango, baina ni badakit zer dagoen hor, dagoela historia autentiko bat, han esan zidaten, bezala, Juan berazategin, historia benetan autentikoa eta pena merezidula ikustea ez, porque zinea egiten da, zinea kultura da, eta egiten da, jendeak ikus dezan ez, hori da. Bueno, 24 historioa zaipatzen ari gara, ez dugu sakondugu, jendeari utziko digu, dokumentala ikusi dezala, eta gero berak eman dezala iritzia, horrelakoetan egileari galdetu izaio, eta galdetuko dizut horrela modu zuzenean, gustura geratu zara, egindako lanarekin? Bueno, gustora, eski, dakin nola erantzun hori, nik esan dut, pentsatu nahi dut, prozeso bat dela, baina, bukatu ezina, egin dut, lehenengo berzinoa hor jartzeko, barain, printzipera jongo da berzinoa, oraindikan beste plano batzuk errodatu ditut, filmatu ditut. Eta bai, nire gure izaten diot, hor bukatu behar dela, ja, Imanol, ja. Porque, beste dokumental ban, Filipinetara jo nahi dut, eta hango arrantzalekin, jarraitu hori, daukat Nacho Sayas, valentziat bat, produktorea izan zena, eta han eskondu zen Filipino emakume batekin, bere maztea, haurtxoak eta ditut, eta lo voy a liar, Nacho. Oain dago industriatik kanpo eta horrela, baina egin nahi dut hango arrantzalekin zozere, porque arrantza egiten dute oain dela 10.000 urte bezala, eta horrexek ere flipatzen nau. Eta horretan nahi dezartu mango, dira Venezian dauden gondolak eta horrelako ontzi antzekoak, han sartu, han filmatu, han egon, leku zoragarri haietan ere, eta hango kulturaz, eta ez egin nolengo nuken, narrazioak euskera, ez da, algeno inglesez sartu haber nola hitz egiten duten, batzuk igual gazteraz jakin dute, porque kolori izan zen bere garaia, baina hori gutxik, ez, gazteak ez, inglesia batez ere. Area jo nahi dut, eta gero jo nahi dut Kanadara, nire buruan daukatere aitaren arrastoa, edo aitaren memorian, oin memorian, edo aitaren egin nahi dut, porque 30 urtez, euki al izatea, aita bat, area juten zala, 6 hilabetez, negarra gelitzen ginen bezala, dokumentala ateratzen zan bezala, a buscarse las castañas, eta etortzen zanean beti argiko tipua, laia, tal, osorik, esan dena, osorik batzen genuen, azepoza, ez? Hori, frase hau da, deskriptiba, ez? Eta juten zarenean, Estela Marisen bidez, klar, ez zegoen internetik, ez zegoen eskutitzak idazten genizkion, eta berak ere idazten zigunez, eta oso darra izan zen. Kole, esaten zenun irakaslearekin, eta nola egiten da eskutiz bat ondo eta tal, eta erakusten ziguten, eta gero zu, ni nire kabuz egiten nuen, idatzi, eta txori idatzi, eta bueno, zaratzen duen, ez, bueltan jakitea nola zegoen eta horrela, denbora igual hilabete terdi edo, baina azkenean bagen eukagun, haude geldirik, ezin da arrantzarik egin, Errusiarrak etorri arte, cortallero ruso, porque garai hartan, los 70 horrela, omen ziren cortallers ruso, bakarrik, zebiltzatenak Atlantiko nortean edo, esaten da, gelamosten, porque egiten zen kapa bat, 2 metro batetikan gehiagora igual, ez? Eta han ibiltzen ziren, 40 gradu bajo zero, tan, futbolea jolasten eta horrela, igual hilabete batez, atrapauta. Eta, klaro, armadoreak, ez egiten zuen, bi bodega betiak ekartzea, bitxasoan ziren pareja juten ziren, bodegak, eta hori. Nik dokumental batean ikusi nuen, gari hartako industria hori, Euskaldunen industria hori, izan zala mundu osoan, ratio de produktibilidad ondiena eman duen historia osoan negozioa. Osea, de 1 a, yo que sé,
jo que se, ez dakit, 400, 800, 1000, ez daukat ideik ere, baina beraiek esan dakoa, laragoi eta 10 urteko armador donostiar batek, esan dakoa kontatuko, berak kamaran kontatutakoa, ala omen zan, pentsasazu, ez? Osea, euskaldunak izan ginen oso jaiu horretan eta, gero restrizioak etorri ziren, 70, 12.000 eta tal, eta hori izorratu zan dana. Baleak ere, iritsan puntu bat, ezin zela, no se podían cazar. Ja, que desastres, bale, ez dira inbeste gelditzen. Eta, bueno, guzti hori gure biztada, gure mundua, gure traizinoa, eta pasaian hori da, kalkulatu de, segidan gelitu gabe, daukagula ondare bat 800 urteetakoa, eta horretaz hitz egiten da ere. Zu pentsa, 800 urte, eta esaten duzu, nire ama, bizi izan da, Arantxe Parragire Mazizidor, emakume dotorea, buru argia, hiltzan sin usar un pañal en la vida, eta burua bere lekuan, eta horretaz arro sentitzen zanez, porque diputi juten zanean jena, y usted, señora, ¿quién la acompaña a los sitios íntimos? Y tal. Eta nahi esaten zidan, baina, tontua nahi zelanik, soy mayor, pero no idiota, no dago Madrid, badago tipo bat horrela, esaldi bat eta teola, ni ados nago, antidadismoen kontra, eta dana. Ni nire aurrei, zitxezen da Barcelona, ezagutzen nien, kaletik juten ginenean, bizikletan, motxilan, ematen itun, eta horrela, eta errespetatzea jende heldua, eta horrela, porque jende heldua gu baino gehiago daki. Eta ni beti, oita, 17, 18 urte nituralik, beti nebilen, nire generazioko irulau agun onak genitun, baina geron genitugun beste lagun batzuk 10 urte do zarragok, eta horiek bazekiten del mayo del 68, unibertsitatean lizentziatuak, psikologoak, abokatuak, eta nik horiekin ikasten nuen pila bat. Bai musika aldetik, rock musika sinfonikoa dana, guztitakoak, eta novelak, ze irakurri behar genuen, ez genuen irakurri behar, bueno, behar ez, zer irakurtzen zuten beraiek, eta hor betinen bilen ernez. Ze zinea ikusi, esan dute Príncipe eta Trueba, zenbat pelikula ikusi ditugu, Fellini, Pasolini, La Nouvelle Vague, zine, 20. mendeko zine, benedako zine, ona desentea ez, nolaz disfrutatu dugun, eta oain plataformakin disfrutatzen dugu, ez? Ez benka esaten dut, eben ikusi nahi dut, Antonioni, edo ikusi nahi dut, eta non baiten bilatzen dezu, haiz eta pagatuz, sartzen zera, eta esango dut, azte honetan ikusiko dezea oso, eta ikasten dezu pila bat, ziren sabioak ziren horietako asko Fellini bat, Ana Magnani, eta sabioak ziren, osea. Imanol Sistiaga, benetan, luzerako eman dezaken izketaldia dau, lehendabiziko kafe bat hartzera bildu zara gurera kostaldetik gertuko historioak naitzekean, ikusten dut, eskuartean ere gauza asko eta buruan ideia gehiago badituzula, beraz, aurrera begira bigarren kafe bat hartzeko itzordua jarriko dugulakoan, mila esker gaurkoan izatagatik eta bideo ona izan dezala eta oparoa, kostaldetik gertuko historioak dokumentalak. Gauza bat esan dezaket, aldez aurretik, Julen, mila esker zuai, mila esker, bihotzez. Eta bestaldetik, badakizu zer eskatzen diot zeruari edo beste dimensioari, nire bizta bukatu arte, eriotzari ez diote bildurrik, landuta dukatelako, baino gogoadet beste 40 urtetan hemen egotea. Horregatik joten nire baldiz gimnasiora, zaintzen naiz, bida sano eta aktiboa izateko buruz, irakurtzen de pila bat, eta nago, en plena voragine kreatiba, ez? Eta orduan, eskatzen dio bakarrik, osasuna, nire proiektu hauek, mira, ez dugu itzegin, baina, bueno, berdin du. Azken, laugarren liburu, argazki liburu egin dut, San Juaneku guan, lehenengo egiten dala historian, gero erakutsiko izut, baina, bueno, ya, fuera de campo. Eta beste horietako 10 edo egiteko, ondarrabikoa prestatzen nahi naiz, eta beste 10 luzemetrai edo. Horretarko ematen badi bizitzak, ja escrito un libro, ja plantado un árbol, bi seme alaba solagarria ditut, euskaldun katalanak, Bruno ere handa, 24 urte egin ditu, eta diseinatzailea 3D. Eta zanetan, papa, eta nik ez dut publizitarik eta egin nahinik bideo jokuak. Eta hala egiten du, Kanadarako proiektu batean sartu dago, 3 urte ziaia, 2 urte eta piko, diraz talde bat mundu osoan inglesez egiten dute, eta Bartzelonatikan, iritikan, egunero jontzauten da asukurro, lan egiteko, eta hortan dabil. Baina Kanadatik kontratatu egin dute, lehen estatutik, eta bueno, baldintza dira,
interesgarriak, porque Kanadan egon gabe, Kanadarako lan egiten duzu. Eta, bueno, eta hor animatzen gara bilo, bakoitza bere arloan, egin izan ditugu lanak, porque Udgorriak eta Paranautiko, eta Bartzelonan, Ibizan egitarakoan, batzutan nik implikatu den, nik jakinein nun, ez? Porque nik biak marrazten dugu, eta elkarrekin, egin ditugu igual 10 logo edo, enpresentzat, eta horrela, bera ikasten nahi zenean, estudioa etortzen zen, eta nik enkargatzen ditun lantxo batzuk, baina ez du nahi, bere, aita, zu bete bidetik, ni nire bidetik, baina da, maitagarria, eta hori. Bueno, mil esker, me enrollo como las persianas, barkatu Julen, mil esker, deitzeagatik, hemen gaude Tolosan, primeran, urte pila baten itzala Tolosara etortzen, eta, bueno, junaiz goratzen, Ibai aldean, eta estazioan, eta, bueno, mil esker, bihotzez, benetan. Ondo segi, Manol. Ondo segi, agur. Naiz irratian, bigarren kafea. Kaixo, ongi etorri entzule doinuetatik haratago saioaren atal berri honetara. Badakizue, astero hemen elkartzen garela, doinu berri batzuk ezagutu eta gure belarriak goxatzeko. Aste honetan telefonoaren bestaldean lagun handi bat, bere izena Koldo Otamendi da, baina ziurrenik gehienek Kojo izenez ezagutuko duzue. Hemendik miresmen handiz esango dizuet, Hamaika Telebistan urte asko daramatzala musika zuzenean saio itzela aurkezten eta izugarrizko lan ederra egiten, bertako taldeentzako erakusleio izugarria den programa da, eta benetan maitale handia naizela, esango nuke. Beraz, bibazuko jo eta egiten duzu lana. Kuriosidade handia daukat, ze abesti ekarriko dizkiguzun jakiteko. Beraz, entzun dezagun zure lehenengo proposamena zein den. Nire lehen kantu aukeraketa ezinbestean nire herrira eta nire gaztarora eramaten hau. Nire musikabidean talde bat izan bada, hori BAP taldea izan da. Andoainen jaio nintzen duela urte asko, eta bertan ezagutu nuen gazte nintzela BAP taldea. Horrekin batera, Andoaingo gaztetxea eta musika eta mundu ulertzeko norabide bat, filosofia bat. BAP taldea nire nerabezaroaren soinu banda izan da, eta bere diskografia oso maite dut, maketatik azken diskoraino. Taldearen musika garapen handia izan zen, eta jakin izan zuten arriesgatzen eta norabide berriak bilatzen ere. Erreferente handi baneretzako, zentzu guztietan. Taldearen azken urtetako kantu bat aukeratu dut, piztiekin.
Bigarren kantu aukeratzeko altzerrira joango naiz. Badira zenbait talde buruan eztanda egiten dutenak, eta horietako bat niretzako Fugazi izan zen. Oso gustoko nuen hardcore amerikarra, Bad Brains, Minor Threat, Reagan Youth, Gorilla Biscuits edo antzeko taldeak, baina Fugazi entzun nuenean zerbait berezia sentitu nuen. Pauso bat haratago zijoan taldea, eta zuzenean ere ikusteko aukera izan nuen pare bat aldiz, 80. hamarraldian. Taldea dituen temazoen artean, Turnover kantu aukeratu dut, badu zerbait magikoa. Bigarren kantu aukeratzeko ere 80. hamarraldira egin dut bidai. Atzera beira jarri eta gustora entzuten dudan talde bat da beti mugan.
Izan zitekeen dut kuraia, sexti sexer lisabo da masai, baina beti mugan etorri zait burura. Mugan lehen epea asko gustatu zitzen bere garaian eta gaur ere gustora entzuten dut. Disko laburra da eta guztiak dira temazoak. Oiuak kantu aukeratu dut, baina izan zitekeen bakarrik nago, zu ez bazaude ero aldia ere. Zauriak, buru barneko zauriak, ezin itxi direnak. Oiuak entzuten ditut, amets zahar batean. Norbaitek oiu, egin du. Zauri zaharrak ezin ditut, gain ditut. Kateak, olatu handiak daude, beti iparraldean. Arnaza hartzea alda, bizirik egotea. Norbaitek oiu, egin du. Zauri zaharrak ezin ditut, gain ditut, oiu. Norbaitek oiu, egin du. Zauri zaharrak ezin ditut, gain ditut. Norbaitek oiu, egin du. Zauri zaharrak ezin ditut, gain ditut, oiu. Azken kantua aukeratzeko gaur egunera etorriko naiz. Maite dut musika berria ezagutzea, eta egun entxegu lokaletan gertatzen dena jakitea. Horretarako 11 telebistan dudan musika zuzenean saioak kriston aukera ematen dit, eta sorte du naiz gaur egungo estena gertuti bizitzeaz. Bide horretan, justo aste honetan saioan izango den talde bat gomendatu nahi dizuet. Egun ere, sekulako musika egiten delako, asko uste dutenaren kontra. Ez deitzen dira eta Bilbotik datoz. Talde ederra da honakoa, kantu estruktura bereziekin, ahots jostaria eta erritmo beroak dituena. Disko osoa da gomendagarri, baino taldeari izen ematen dion kanta aukeratu dut. Ez. Mila eskerko jo zure gomendioak gurera ekartzeagatik, abesti ederrak aukeratu dituzunak, eta zuri entzule, bagoaz, urrengo astera arte, ez taldearen, ez kantu puskarekin. Ondo segi.
Naiz irratian, bigarren kafea. Norberak bere buruari ezartzen dizkion debekuaren mugak gainditu eta norberaren erritmoa eta korrontea duen ibaitik edatea izaten da honena. Kaliza bertan sartu eta osatuko gaituen tragoa emanez idatzitako eta idatzi gabeko gutuniak nola pasatzen diren ikustea. Bihotzeko latrinalia ere norberak ezagutzen du, ondoen bertako paretetan gordetzen baitira gure buruari idatzitako balada bat edo esna irauteko gogorazi behar izaten dugun zarata. Baina zela bi lagunak badakigulako kantuekin beti dela eramangarriagoa edozein prozesu emozional. Karena izena du gaur bigarren kafe hartzera gonbidatu dugun taldeak eta loak irauteko izeneko estreineko lanak kaleratu zuten okeraz banago martxoaren amaieran eta guk benetan eskertzen diegu guregan etortzeko gonbita onartu izana. Gurean ditu gaurkoan Karenako taldekidak guztiak ez, baina hementxe dauzkagu Irati Jauregi, Irati Gardoki eta Andoni Zabalo eta beti diogun moduan inigo shoutout etorri ez diren Beñat Kamio eta Xabi Elizegi taldekide ere bai. Eskerrik asko ekipo, gure gonbita onartzeagatik, eta haupazuek, lehengo galderarekin joango naiz. Baretu dira estreineko lanak kaleratzean normalean sentitu hoi diren ezinegon horiek, hilabete pasada, asko ez da, baina bada zerbait, egida zuen pixka bat zuen sentsazioen horrelako ezurdura bat, nola zaudete? Jo, bai, lehenengo eta baina eskerrik asko gonbidatzeagatik, eta nik uste dut, zedia eta ginoanetik, aurkeztu ginoanetik, martxoa bukaeratik, bai izan dela pixka prozesu bat, tentsio horrek, nervizio horrek, eta domekanik guki ginoan aurkezpena antzolako Torresoro aretoan, eta nik uste dut horrekin bai solto dula pixka hasierako tentsio horrek, eta lehenengoa baintzen junda, ondo junda, gustora geratu ba, eta... Nik uste dut haintxe bertan jarraitze dula pixka, igandeko erresaka emozional horrekin jarraitze dula, eta oain hasi gala pixka diskoa benetan bizitzen. Ze atea genuen plataformetan, baina ez dakizu jendearen erantzuna ere nolakoa dan, eta zuzenekoetan bai ikusten duzu gehiago. Claro, bai, gero aipatuko ditugu, zuzenekoak, etorkizunekoak, bai estreineko hau ere bai, baina bai, izaten da norberaren ez dakite nervioak neurtzeko oso plaza importantea. Hor, zuen biografia arakatzen aritu nahi, Sherlock Holmes lanetan, beti bezala, eta jakin badakit gainera, ezagutzen gara, duela 2 urte eskasez, sortu zenuten Karena taldea, pasada denbora pixka bat, eta hor jartzen du Spotifyeko deskripzioan ere, asko gustatu zait, elkar ezagutza baten emaitza dela, talde hau edo espazio hau, ez? Eta zer litzateken espazio hori irribarreri gabe, asko gustatu zait. Nahiko nuke sortu zenutenetik bai diskoak kaleratze arte eta noski igandean jo zenuten kontzertu arte, pixka bat prozesua nola izan den entzuleak ezagutu dezan markatu, sentitu dituzuen irribarre hoien kronologia bat bezala egitea, ez? Bidean zerk ekarri dizkizue irribarre hoiek, pentsatu nahi dut, hola pista batzuk ematearen, nahiz erantzuna zuena den, abestiak sortu, estudioa, zeintzuk izan dira Karenaren mugarri nagusienak, irribarrekin kontabilizatuko ditu. Vale, zai xamarra baina, bueno. Nik uste lehenengo puntua izan zala iratitani ezautu ginen momentua, ze ez ginen ezertaz ezautzen, eta izan zan kafetxo bat hartzeko, eta esateko, ezautu kanta abertzengo genuen, ez dakize musika gustatzen zitzaiola, eta horra zitzean nik uste irribarrak ateatzen ja, handikan hasi ginen kontzertu bat iten, bio bakarrik antzuolan, eta beste irribarre bat, gero Andoni agertu zitzaigun, irribarre handigoa handikan. Irribarretxua dator Andoni gaur ere nabari zaio. Horregatik. Eta hori, diskoa sortzen hasi ginean nik uste latrinalia kantuarekin izan zala
lehenengo sortu genuen diskoa, eta bukatu genunean, diskoa ez kantua, eta bukatu genuen kantuakin, eta izan zen, kanta bat indeu. Eta emozionatu ginean. Asteburu pasa jo ginean, eta kanta bat indeu. Izan daiteke igual horre espontaneidade osotik jaio zen zerbait, irati juntatu zineten eta edo bazenuten abesti tipologia hau egin nahi dugu, edo pixkat naturaltasunari edo barneari entzun eta alatera zen, edo bazenuten bideo horriren bat, edo nola izan zen hori? Egia, kantu hori ginean kafe bat hartzen taberna baten, eta ni komunea jo nintzen pixaitea. Eta ikusi nun komuneko batea dena pintatua. Eta eta nintzen tasen, irati, bakitzeri buruz ingo deun kanta. Eta esan, zeri buruz, tani, grafitiak, ezakize, pintadak. Eta asteburu batean jungian, eta esan genuen, ematei hasiera hitzen genuen kantu horri. Eta hortxe, hasi ginen, eta venga, nola emango jo buelta. Hau da, egoera erreal bat izan zen, abia puntua. Jendeak ez daki lehen off record komentatu dugu, baina nik ere investigazio lanetan ninego, zuk baltzen ikien, latrinalia komunetan idazten den, ez dakit, egi sorta edo poesia multza hori zela, baltzen ikien? Enekien ez, baina... Makina bat ikusi ditugu, baina kaso entzuleak ere etzekien horri latrinalia. Lehen aitortu diet asteburuko banda sonora izan dudala Karena, eta nik ere ikusi nuenean izena, zer dago eta bilaketa egin, eta iritsi nintzen konklusiora, baina jakin enekien, enaiz gezurretan ibiliko ez. Zenbat musika hone eta zenbat gauza ikasten ditugun hemen astero egin. Bueno, eta irribarre bat aterako zizuen komuneetik bueltan abestia egiteko ideia horrek, abestia etorri zen, urrengo pausoak nolakoak izan ziren, Andoni noiz azaldu zen Andoniren irribarre hori? Nik uste dut izan zala, lehenengo kontzertua Josebeneak bi iratisek antzolan izan zan, rock egun baten, eta nipean joneban, eta han ezautu noan iratiola biztaz, baina hori, eta gerora ja zizienean erabisa berbetan, beste iratik gardokik antzolakoaga, eta aparte baku hor familixiakin, bigarren lenguzuaga, eta esan zotan, venga Andoni, animoko zagurekin jotea kontzertun bat, ero pixkat ikustera berzela, eta olaxe zen zan. Kontzertu bateak gozan, baina harrapatu ingen. Bai. Bueno, ez da barkatu bartxot, oain bai. Ez da seinale txarra hori ere. Kuriosidadea sortzen ere bai, eta pentsatu nahi dut badakit, baina pixkat entzulea ere egiten. Hor, lehenengo kontzertuetan bertsio batzuk ere joko zenituzten. Ez zenuten latrinalia bakarrik joko, bazenuten ere hori asko pasatzen delako, denoi pasa izan zaigulako, argi zenuten ez zenutela talde abiatzean bertsio etara mugatu nahi zuen dinamika bat izan, hau da. Sentitzen zenuten bazegoela etorria, bazegoela zuen hasiera hortan ari naiz, atzera begira. Bazuen abestiak sortu eta gauzak esateko latrinalia berriak sortzeko, ez dakit, nahi hori edo nola sentitu zineten? Nik uste hasiera batian ez genula behar hori gure kanta propioak iteko. Azkenean elkartze ginean hiruak eta jotzen genuen tabernetan, gustatzen zaigun pila bat plana itea, txaldean, zeo zehartu eta kontzertua bota. Baina gero hasi ginean ja ikusten, jendeak gustatzen zaizkiola gure bertsioak, ja sartu nahi genula pixka gehiago. Iker Lauro bakin ere hasi ginean kanta bat grabatzen eta esan genuen zergarik ez dugu jarraitzen aurrea, eta horra hasi zan gure nahia pixka bat kantuak aurrera eramateko. Azkenean izen da igual, planifiko bareko osa bat, ez? Bakarrik etorri dira momentu danak, nik uste, eta holaxe erten da lehenengo zedia, Polita dira bidez, baina esan honea, astero etortzen den, talde sorta handia pasada hemen aurten, eta historia bakoitza ezberdina da, ez? Eta batzuk oso argi dute, beste nun baitetik datozenean, edo ez, hau eta hau, baina espontaneidadea eta pixkate, zakite, egunerokotasunan baitan horrela loratzen den zerbait ere, nahiko ederra dela irutzen zait neri. Gainera hemen apuntatuta dakat ere, lehen diskoa izaten dela beti, ez dakite, hola, simil egingoeten gaur baino, DNI-a renovatzen dugunan argazki berria jartzen da batzutan, ez? Hau ez dakit, lehen aldiz egite horretan, ez? Karenaren DNI edo nan hori egiten ari zinetenan, bazen egiten zer nahi zenuten, hau da, naiz eta espontanea orain musikazari naiz, edo sonoridadeaz, edo egiteko moduaz, bazen egiten argazki berri horretan zerri heldu nahi zenioten, pentsatu nahi dut, entzun dugun folk edo kantautoretik gertu dagoen eta goxoa den musika hori, bazen dituzten ideiak edo hori ere espontaneideak ekarri du, sonikoki lortu duzuen soinu hori, bazen ekiten zer nahi zenuten, zer ez? Nik uste dut, bi iratixen gustuak nahiko antzako diala, eta gero aurreko kontzertutan jotako bersinuetan behia, nik uste dut bersinu bakoitza be pixkat mundu hortara erute ginoa, ez da bakarrik baita,
bakarrik bideratu dala baitxa hortara bai kantuak eta bai estilua, eta bai, azkenian sortzeakoan beti dazkazu referenteak edo oinarritzezean kantak, eta esaten genuen ze artista gustatzen zaizu, ze musikari, eta egia da iratitanik asko koinzitzen genula, eta hortikan ere pixkat hartze genuen bidea. Non koinziditzen zenuten? Asko galdetzeaz bada eta kontatu nahi duzen. Bai, noski, Idoia Surmendi, Zaro, oso musika lasaiak dianak, eta hori, baina nahi genuen lasaia egin, baina ez egia izan ere zaspergarria. Ez dakit lortu deuno ez, baina bueno, aleginak inditu. Bai, esan daiteke baietzen nigo. Dudari Noski lortu dutela. Horrela eta gero, bueno, luze eta zabal ez dakit, denbora ikusten digunean, baina aipatu dezu Iker Laurobaren figura handia da, ikekure lagun Iker, berak ere emango zizuen aipatu berri degun oinarri instrumental xume zentzu honenean, horri pixkanaka kapak gehitzeko ausardia puntu hori eta investigazio puntu hori, ez? Estudioan nola bizi izan dezue, printzipioz ahotsa, saxofoia, gitarra, soil horri, gauza berriak jazteko prozesu hori zen nabari da diskoan, daudela elementu berri batzuk. Ez dutena soinu hori beste leku oso urrun batera ematen, baina ematen diote, puztutzen dute, zentzu honenean, nola bizi izan dezu hori? Bai, Utzako estudioan Ikerrekin grabatzea izan da, kristona. Ze gugu ginen, hori, bi ahotsa, gitarra, ezakizte, eta esate genion, Iker nahi deu kanta hauin, baina jute ginen estudiora grabatzera, oraindik kantua guztiz itxi gabe. Dudakin, eta esate zigun, baldezu esartu hau hemen. Ez da Iker Lauroba onena zalantzak argitzeko. Ze, nik pasa ditut ordu batzuk Iker Laurobarekin, eta sartze hemen, eske hau superpolit geratzen da. Bai. Baino igual, eta jokin izateo txeloakin da, venga, eta Iker Lauroba da, denaren maitalea, eta orduan... Dena oso polita irutzen. Bai. Emoten da sensazio hori, ez, behakin bekonektau gino gala, eta orduan, sartzen mota hau, eta beste hau, eta nabil probak itxen honekin, da berse moduz gehatzen daan, eta... Bai, eta berak hori sartu zizkigun berak jota bateria batzuk, pianoa, eta orduan gehatu zian kantak ez hainutxak. Orduan lagundu zigun bai betetzen. Bueno, gauz asko izan dituzue horre pentsatzen dute, baetik pasa beharrean, ez ere, hau bai, hau ez, baina gauz askorentzat tokia ere egonda. Diskoak badu elektronikatik pitin bat, sintetizagaiutatik beste pitin bat, biolina edo saxoa bezalako, instrumentu personalak, ze ematen diote bere kutxoso personala, kolaborazioak izan dituzue, ez dakit, askorako eman du azkenean lehen lan honek, ez dakit horre, ez da bai edo zalantzasko izan diren, zer utzi kanpoan, zer ez, akaso hau bakarrik sartuko du hemen edo ez? Bai, duda asko uki genuen, ze kanta pare bat gehiago ere genitun, ez genekin diskonetan sartu, aurrerago aparteko kantu bezala, baina, azkenean ikusi genuen diskoa bidaiatxo bat bezala, eta zazpi kantu hauekin itxita ikuste genuen, eta esan genuen, holaxe, eta hola erabaki genuen. Bai, hori importante izaten da, hemen ere aipatu izan ditugu, kontzeptua ere ez da, disko kontzeptualak edo ez, baina azkenean abestiak badirela garai baten eta kronologia baten ispilu eta sortzaileare izan bar dela askotan ez dakit, nola esaten da, konsekuentea edo, sentitzen duenarekin, eta ben askotan aipatu dugu ere, kanpoan utzi, birgrabatu, barruan sartu, erabaki zaiak izaten dira, eta batez ere hain kutxun eta hainbeste maitasunekin egiten diren bideo horiek, baina, etorri behar direnak, eta orain... Euki genitun gora bera kantu batzu. Ospaditzagun hortxe daudenak hor, estudio mailan ere, Iker Lauroba goretsi dugu, merezi duen bezala, baina zuen abestiak jantzeaz aparte, estudioan bertan bizi izan dituzuen sentsazioiek ere berriak izan dira zuentzat. Lehenaldia zen, ez dakit, estudioa ere badelako, lehenaldi importante bat, ez? Gauzak egiteko beste modu bat, entxegu lokaletik edo etxeko intimidade horretatik badirudi seriotasun puntu bat hartzen duela norberanen jardunak, ez beti, baina... Esango nuke ala ere, Iker Lauroba, ez dela onena zalantzak usatzeko, baina bai dela onena urduri iristen den musikari bat estudioan eroso sentitzeko. Hori galdetu nahi nizuen. Hori nola bizi izan duze. Pixkat, aspektu manu baino zuena, pertsonala. Iker Lauroba ezagutzen dugu eta aldare bat jarriko diogu hemen, baina zuek nola bizi izan duzu, maila pertsonalean bakoitzak. Igual, batero beste baizean, igual behingo eta gauza puntualetan nola sartuta estudioan, baina olako proiektu bateako eta CD osoa grabatzeko, ez, lehenengo aldizia esan, eta egizia esan da,
hasieran urduritasun askokin, nik uste dut, danok orokorrian, baina zuek komentatu zuen, Iker pertsona oso gertuko da, oso gustoa, eta nik uste dut azkenean disfruto dula, momentu oro, eta esperientzia oso politxa guretako. Bai, ni egia da lehenago egondan egola, justo Ikerrekin nire estudioan bertan, pare bat kanta grabatzen, baino ez zian izan, orain dakaten kanta maila hau edo seriotasun puntu horrekin. Orduan, urduritasun puntua bai, baino etzan, lasai juten nintzen estudioa, ze banekin zer zeon eta zer etzeon. Osik, lasai, zentzurtan. Eta prozesu horretan adibidez, okurritzen zaizuen ikasitakoen, hau nola azaltzen dudan, askotan konposatzen ari garenean eta beste pertsonaten feedbacka jasotzean, estudiotik pasa ondoren eta zuen abestiei, ez dakite, jantzi berri hau jarri ostean, daukazue pixkate musikaren aldetik ari naiz ikasitakoen horrela zerrenda labur bat, hau da, nik estrukturari ez nion erreparatzen eta orain ikusi dut ez dakizte garrantzia duten, edo, uste nuen elementu asko zirela hobe, baina benetan dinamika mantendu eta elementu gutxi batzu mantendu da, pixkate musikaldetik ze ikasketa ekarri dizue CD honen sortzeak. Musikari edo sortzaile bezala zen. Edo bat ere ez igual, eta urrengoan ikasiko ditugu ikasi berkoak, ez dakit. Ni batez ere kontuatu naiz kanta oso luzeak itaitugula asko. Eta kostatzen zaigula asko laburtzea, zeratezu. 4 minutu tardiko kantu bat ingot, zergatik ez? Baina esate genuen, igual pixka laburtu behar da, bai ez, eta zentzu hortan kontuatzea behin grabatzezula ikustezunean. 4 minutu eta erdiko kantua esatezu, ostras, ez duen espero. Eta zentzu hortan bai aldatzen dela ikuspuntua. Eta gero baita, kantuei kapak sartzean, ez? Hasien azteza base batekin, da gero, ostras, sartuko gatago iso, eta ostras, igual sartzen bat beste puntu hau, emote jau kriston grazia, ero, zentzu hortan ben ikustu dut ikasi dula. Azkenean instrumento desberdinak sartzean, kantua igual espero dezun modu batea ez ateatzen, osea, buelta emateio. Orduan bai, gauza horiek. Instrumentazioakin pasatzen da askotan, ez? Mugan dagoen jakitea zaila dela, eta bai, egia da, gaur egun gainera dauden aukerak ikusita, eta parean gainera, Iker Lauroa bezalako meloi bat balin bakazu, baso honi ere aterako liokela la menorren bat, beti egongo da. Ze euskalduna la menorra. Beti egongo da, kapa berri bat sartzeko aukerari, baina prozesuak erakusten du, eta zailena ere izaten da, konformatze hori, baina benetan gutxirekin asko transmititza, eta Irati, strukturena ere aipatu dezuna gustatu zaizen. Bai, nik uste dut prozesu bat dela, ere bai, esan nahi diren kapak bezala ez, esan nahi diren guzti horiek askotan laburtzea eta muina lortzea delako zaiena, eta hor batzutan egin badelako, ari naiz, hartazien zaiten, eta bai, nik ere bizi izan, prozesu horretan adibidez ere partekatuta dituzue taldearen baitan, ez dakit nola esan, ardurak, erabakiak, edo natural egiten dezue, mira, melodia hau, edo esaldi hau daukat, eta errepikatu zazu estribilua, edo isildua, nola da Karenaren abesti baten sortze prozesu horretan, normalean erabiltzen dezuen lagina, naiz, badakit askotan ezberdinak izaten direla abestien arabera prozesuak, baina nola funtzionatzen dezuen hori? Orokorrian, irati eta iratik erabakitzen dute. Hola izaten da. Hola da, ez? Iratik grazia dukarena. Iratik grazia. Ostra, izen polita da, epe batentzako. Disko bat gehiagi. Disko bat, esango nukea ez zeintzu dira iratia be, baina. Epe txo bat, hola. Igual apuntatuko dut. Baita izan daite, lehen kantua da irati bat, eta bigarren kantua irati bi. Lago zerbait, Edo Andoni, pixkat bilatzen. Bueno, a ver, serio. Nolako da iratik grazia, ba? Ez, egia normalian kantuan letrak bion artean egiten ditugula, eta orduan erakusten dizkieu, bai, zakize, baina igual oain galdetze izkiozu kantuan izenak, eta ez zaizkio etortzen. Bai, jai nik uste ikasitutela dana. Irugarrena, eta laugarrena. Osea, gehiago, igual behaiek erabakitzen dute gehiago, musikala, hor saxofoia sartzean, eta improvisatzen ari ez, guk ezakigu hainbeste improvisatzen. Ero hemen ze sartuko ginuan, ero zeus aldatuko ginuan hemen, ero zela ingo, estribilloa bialdiz bat, puenten bat ingo, lako gauza gehiago. Nik uste hori, gehiago musikala gian, Andoni, orain, Beñat eta Xabi ere, eta letrekin ja iratitani erabakitzen dugu. Jota hor, muina edo bihotza letretaz ari naiz.
bihotza konpartitze hori nola da? Hau da... ni letren frikia, zalea eta zaintzaile gero hemen Goiurik investigatuko ditu letrak, baina galdera utziko diazu Goiuri. Ez naiz letrak analizatzen hasiko, baina bai, letragintza partekatu hori nola egiten da? Hau da, ez dakit, egiten zait oso deigarria hori, ideia badaukazu eta venga, ideia honen inguruan edo sentimentu honen inguruanea bakoitzak bota dezala eta gero harakatu ostean aukeratuko dugu esaldi bat, bestean nola lotu, nolakoa da letra bat beste pertsona batekin sortzeko prozesu hori? Bai. Amazing irutzen, amazing. Pixka zaila emate gola lehenengo kontzeptu bezala, baino egia da kantu batzuk inditugula bageatu, eta honen inguruan ingo deu kantu bat, eta horren ingurun hausnartu eta idatzi. Baina beste batzuk WhatsApp bidez inditugu, irati bida, okurritu zait honi buruz, eta estribilloa bidali. Da igual, banik estrofa hau, eta hola, gehitu, banei hau gustatzen zait gehiago, aldaketa batzukin bien artean guztua gehatzeko, eta pixkat, askotan WhatsApp bitartez izatea, ze azkenean, hola, antzolan bizidan beha, eta ni hernanin, irutzen zait, zuei ez? Bide batez Goiuri Bordion, Egono! Goiuri, aspaldiko! Beno! No, jontzea. Por ahí. Kroketak enkargatzea, gero jateko. Bai. Zuei etzaizue hori dutzen, niri batzutan autoexigentziaren izenean, nere buruarekin ados jartzea ere kostatzen zait. Orduan, dutzen zait oso balio handia duen eta benetan hasierako irribarre hori eta hasierako latrinali hori mantentzen delaren seinalezen alako konexio eta errespetu bat iruditzen zait, ez dakit, kristona. Kuriosoa, kristona. Bai. Torri zait burura ibilbeditarrek kontatu ziguten amets eta ibai izaten dira letragiak, eta nola bakoitzak bere etxean idazten ditzen, da gero elkartzen diren, edo WhatsAppez zuek esaten zenuten bezala, eta hemen kontatu ziguten, daukate zitekenarena eta litekenarena bestietan harri txikiak aipatzen dituzte, eta bat da ibaien letra, eta beste ametsen letra, eta itzein gabe zeukaten, eta harri txikien kontzeptuan, nolako intziditu dugu, ez? Munduan hainbeste kontzeptu daude. Eta konturatuta ziren hortaz? Uste dut baiet. Bai. Uste dut baiet. Batzutan gertatzen dugu, ona iritsi eta konturatzen direla gauzetaz. Musikariak. Gurian be iratikrazia horren barrua nik uste dut kasualidade asko ikutzen dituela. Ez da bela izena bakarri konpartitzen. Gaur bai hau dira da, tono tuzea, kalkondara berreinak arri dut. Beti zoze, beti koiziditzen dabe gauza askotan. Gaur berdia aurrekoan beste ezakize. Bai. Beti zoze. Badago, konexioa. Zoze bai. Aipatu barko diogu, por cierto, pixkate korritu barko dugu hemen kamaratik kanpo dagoen irati etorri da, hemen stream bitartez jarraitzen gaituzten bera, horratzen dago. Egia esan, bastanteko pose rockstar edo popstar daukar, pianoan ukalondo jarrita, jak. Ez zeukan gogorik gaur elkarrizketen zareko eta ja... Pixkat publizista, manager... kontrolatzen kotarroa. Epaitzen, ze kontatzen ari diren. Begira sentitze dugu. Bapatean gerturatuko da mikrofonontara eta esango du, ez gai hori ez dugu aipatuko. Urrengo galdera. Ojo. Aizu Goiuri, iritsi zara eta garaiz iritsi zara sarraskirako. Orduan, telefonazo, Candido. Candido, telefonazo? Deitu. Sarraskia. Zan. Sarraskia tartean abestien letra kartu edo kontzeptuak edo diskoaren kontzeptu orokor hartu eta galderak egiten ditugu, beraz, hortara natorni. Lehenengo galdera. Uste dut maili hoien hartzela, beak esaten zuen beti lokantak ez direla umeak lokartzeko, ama esna mantentzeko baizik. Loak irauteko diskoa zer da? Lokartzeko edo zuek esna mantentzeko? Nik uste ez dela ez bata ez bestia. Kontuatze bazate, diskoaren izena da loak irauteko, baina gero dakagu kantu bat izena dula esna irauteko. Orduan da pixkat gukiten deun lotura karenakin, karena jende askok ez daki plazenta dela, eta ama eta alaba semearen arteko lotura hori egiten dugu orduan da, tripan loak irauteko eta babestuta dago la umea. Baina tripatik kanpo esna dagoenean ere zaintza horrek jarrai dezala. Pixkat, lo eta esna zaindu gaitezen. Hori esan nahi du batez ere. Horregatik hemen diskoaren itzaurrean edo aipatzen dezuena, umearen loak amaren sabelean iraundezan kantuak amaitu bitartean. Ze esaldi ederra?
Bai, pixka batzutan filosofia dite dugu. Eta ez dakigu oso garbi zesan nahi den, baina... Bueno, diskoekin gertatzen da, publikatzen duzunean, gian zuk ezakizu oso ondo zesan nahi duzun, baina gero publikoak bakoitzak bere egiten du, eta gian irakur dezake hau ume bat galdu duen emakume batek, eta identifikatu dezake oso agian literalki Isabela umea kontu hori, edo edo entzun dezake diskoa, ez dakit, harreman batetik atera den norbaitek eta pixka bat horrekin egiten du lotura, beraz. Zuek esan dezu, zuek bota beharreko filosofa da, eta orain entzuleak egin dezala bere interpretazioa. Eta jarritu ingo dut Latrinalia abestiarekin, ze hemen aipatzen dezue nire azalak tindatu, no vine a ser carne. Eta no vine a ser carne, okerez banago, guk irratsaio honetan asko maite dugun pertsona baten poema liburu bada, dala Gata Katana. Gu hemen egunero gabiltz. Bi egunez behin abesten du... Lisistrata jartzen dugu. Oida, guk bi egunez behin abesten dugu, yo no camelo perfumes de Nina Ricci, yo soy más de... Silvia Federici. Exactamente. Eta orduan, galdetu nahi nizen, ea berari eginiko referentzia baten, ze berak poeman, no vine a ser carne liburuko poema baten ere aipatzen du azala edo, la piel, referentzia honen inguruan galdetu nahi nizueke, zergatik referentzia hau, ea zer ikusirik duen Gata Katanarekin edo ez, kasualidadea den. Ez da gure esaldi bat, ez. Egia da nik poesia asko irakurtzen nula Gata Katanarena, eta sartu nahi genuen hor, poesia zati bat, ze kantak asko hitz egiten du hitzen inguruan, poesiaren inguruan, eta kantua dago batez ere zentratuta emakume bat komun batean sartzen denean ze sentitzen duen. Eta esan nahi genuen, no vine a ser carne, ez, aragia baina gehiago naiz. Eta horregatik sartu genuen. Oso polita. Eta azkeneko galdera, ze, badaukagu hemen Aitonaren ontzi abailduak, edo kontaidazu historia amona nahi duzunean, edo alaba orain ez dakit nun dagoen, baina alaba ere... irakurri dut hemendik. Familia guztia, zuaitz genealogiko guztia sartu duzu diskoan. Bai, oso zua. Gustot ez dala inor falta. Burgoseko lehengusua, izatea. Pankorbokoa. Honek badu zergati bat, ez? Abesti bakoitza individualki sortuta dago eta etzenioten horrela familia kutsi hori eman nahi eta nahi gabe gertatu da, edo aurretik pentsatuta zegoen? Bai, bat abesteakin ez dakagia esan lotura handirik. Osa, izan da zerbait sortu dana espontaneoki, eta gero esatezu amona, aitona, alaba denak, baina bakoitza ez dakate lotura ez. Osando, hoxe izan da gaurko sarraskia. Sarraskia eta zela bi batera bukatu dira. Bizitza bere ere igual bukatzen ari zego. Aprobatu dute ez dago juri. Noski. Joa, nik behin norbaite penkatu zuen, zein izan zan? Baina berak ez daki. Bai, ez daki penkoa zan, baina goatzen nahi zola jurik. Iniz zuzenan inorri ez dugu penkatu. Bai, ni hemen egon. Bai, behin. Behin talde batek etzuen gainditu sarraskia. Orokorrean deno gainditzen duzu, baina talde batek etzuen gainditu. Etzekielako, zeri buruzkoak, beraien kantak zeri buruzkoak ziren etzekitelako, Bai, utzikeria batik, bai. Zutelako. Baina, aurrera goaz, eta erabiliko dut, Gata Katana aipatu duzuela, eta bere hitzak erabita, elkarlanean ere aritu zeate diskonetan, eta hemen dauzkata puntatuta, Leire Etxezarreta eta Katalin Etxabere, badabiltza, kantuan bi abestitan, hori ere espontaneadak ekarri du, bideak ekarri du, argi zen eukaten, konta eguzu pixkat kolaborazio hoien nondik norakoren bat? Pixkat bideak ekarri da, baitxan ikuste ez. Katalin da iratik ezautze zeban, eta haren bitxartez, eta Leirek nik ezautzen neban adibidez da proposo gontzan, eta holatxe, baitxa kantua inala ikusi ginoan, hemen ondo sartuko zen, hau, ero biolina behola ekarri ginoan justo lagun bat, eta esan ginoan, hemen sartzen gu tal, eta holatxe jundia sartzen zedian da kantu ezberdinetan kolaborazio diferentiak, eta nik uste azkenian, aldeante gatu dala. Bai, debekuaren mugak kantuan, hor da Leire Etxezarreta sartu dana, argi genekan, estribillotan eta beste emakume baten ahotsa sartu nahi genula, indarra sartu nahi geniola. Eta hori, egon ginean planteatzen, eta ezagutzen zutela, ezakize, eta proposatu genion, eta
Maravilla. Indar extra bat ere emango zioten gaur hasieran aipatu ditugu, baina hemendik bigarren xara duta, taldera azken txampan edo, esan nahi dut, zuen ostean bildu diren Beñat Kamio eta Xabi Elizeik ere bai, pixkat hori pentsatu nahi ez, ja zuzenerako karenak ere sonoridade askoz, diskokoari jarraituz, hasiera batean ez bezala, zuzenekoan ere ez dakit, elektrikotasun deitu edo, baina pixkat presentzia hori bilatze aldera, pentsatu nahi dut, ala da, zer ekarri dute Beñat eta Xabik familiara. Bazedia grabo gala, ikusi ginuan, Ikerrekin junginan sartzen, baterixia, bestia, doinu diferentiak eta zainuan, iruga, baina gero hau grabotako hobe guk nahi du, lehen da bezik guretako, Baze ondo defendidu, soinuak eta pixkat errespetau, eta zentzu hortan hasi gina pixkat taldia osatzea aldera, eta hola junto ginen Beñat eta Xabikin, eta ordutik hori, ebiliga kontzertua preparatzen, eta oso gustuarekin egizera. Bai, egia esan oso ondo enkajatu dugu, beldura ere bagenekan, ze gu hiruan artean oso giro ona genekan, ite genuen disfrutatze genulako, eta beldura zan beste norra sartze bada igual, beste helburu batekin sartzen da, helburu diferente dakau, baina ez, enkajatu dugu oso ondo eta super gustora, eta kantuak hartu dute beste dimentsio bat. Eta helburuitza aipatu dezula ere hori erabiliko dut, akit oso galdera, ez dakit, zabala dela, oraindik ere igandeko estreinuko kontzertuaren ajearekin zaudetela, baina, udarari begira, udazkenari begira, orokorrean etorkizunari begira, taldearen helburua zein da, lehenu aipatu dugune, pentsatu nahi, sakon jarriko naiz, Irribarren kronologia hori jarraipen Gutxi aipatu da, lehen Irribarren kronologiaren kontzeptua zehazkar ulertu duten. Bai. Berez, pixkat, lokaztitxo bat ere bazan, gartxot? Primero de poesia. Primero de lokazti, zan hori. Ez, baino, ze helburu horrela tangible edo, etorkizun laburrean eta urrunean, ze pauso eman nahi dituzue? Zuzenekoak, aipatu dituzue, norakagoaz? Gure asmoa udara alden da kontzertu txikik ematea, ateatzen zaizkigunak, bat dakagu Lizarrako kanpinean, eta holako kontzertu estiloa, eta gero ja iraian, buelta ite deula, denok disponible gau, udaran dispertsatu ite geha. Hor ja, kontzertu gehiago bilatzea, antzokitan, eta ja pixkat osoagoa. Elektrifikatu, udara bueltan. Bai. Bueno, ordun, Lizarran daukazuen kontzertuaz aparte, oraindik besteren bat lotuta daukazu, hemendik fetxaren bat emateko moduan, ala hor zabiltzate? Ez, hor gabitz, batzukin bai gabitz kontaktuan da hola, eta irai aurrira begira bai euskula fetxak eta lotu barik, baina bai lotze aldera. Proposamenak airian, pixka. Hori da, eta horrara begira. Hemendik botako diegu gonbita, programatzaileetan, antolatzaileei inigo karena taldea udara honetan, eta iraietik aurrera fitxa dezatela. Nik ezkin galdera badaukat, akordonista naizen honetan, nik beti defendatzen dute soinu joleok gure pop proiektuetan, gure rock proiektuetan, gure bandetan, akordean orai txertatu behar dugula, eta zuek ere egin duzu, disko honetan, bat ematen akordonista delako. Eta hemendik doa galdera, zuzenekoetan, nola moldatzen zarete akordearekin? Diskoan bertan sartu ditugu 2 kantu akordearekin. Orduan, zuzenekotan ere 2 kantadia, eta niri kostatzen zait asko akordeia jo eta kantatzea. Pila bat. Neri ere bai, lasai. Gitarrakin sentitzen nahi super lasai. Neri ere bai, ondo boeto sentitzen mazate. Orduan da pixkat, soloak eta akompainamentu bezala ondo, baina nik kantatzen denean barre bajatu ditet intentsitate hori. Eta ondo. Akordea batu biz. Aizue, entzun barko deu. Hain beste hitzein da entzun barko deu. Karena tarrek zejo nahi diguten? Hori da, zein izango da, gaur gure set akustikora ekarri duzuen kantua? Ez nahi irauteko, justo diskoaren izenburuaren kontrakoa. Ez nahi irauteko entzutera bihariko ditugu, Karena tarrek, gartxot? Bai, normalan esaten dugu, ea azalpen txiki bat egin nahi duten abestean inguruan, edo misterioa bertan mantendu entzularentzako, ez dakit
Misterio utziko dugu. Ez da hitzik ezakablako. Norberak atera ditzala, bere ondorioak, Karen Atarrok mila esker gaur gurera horbiltzeratik, zoazte gure set akustikora, eta espero dugu, etorkizunen ere lan berriekin, beste kaferik edo hartzeko gomitea. Google zatu eta zuegon hartzea. Eskerrik asko. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Karena eta euren esna irauteko, nahi duzuenean. Itxasoaren indarrak nauka beldurtuta, itxasertzak aldiz lasaituta. Nola uler daiteke paisaia beraren desadostasuna. Historio naufrago botiletan, itxasoaren oiua entzuten da arroketan. Biluzik naukazu zure ondarretan, nire bizia duzu urgazi gozoetan. Intziriak, ta aitonaren ontzia bailduak, olatu badoaz. Esna irauteko edoloak, irauteko, olatu badoaz. Intziriak, ta aitonaren ontzia bailduak, olatu badoaz. Esna irauteko edoloak, irauteko, olatu badoaz. Keep calm and bigarren kafea.